Bazen behin, Bradforden bizitzen familia arrunt bat. Semea Link, alaba Carol, ama eta aita. Aita, egun batean, haserretu eta etxetik joan zen. Bain zagertu zen amaren mutil lagun berria bezala. Hori dela eta, Carol haserretu zen. Eta, beste etxe batera bizitzera joan zen, bere mutil lagunarekin. Azkenik, amak eta mintzek ez dioten kasurik egiten Linkeri. Beraz, honek ere etxetik joan egin zen. Honek Londresera joan zen. Bertan, ez zuen ez dirurik kalean bizi zen. Egun batean, bera bezalako motil batekin topatu, Ginger izenekoa eta lagunak egin ziren. Apostu bat egin zuten, eta aste bat pasa ondoren, Ginger desagertu egin zen. Link kafetegi batera doa eta Nik eta Gail ezagutu egiten ditu. Hirurak deskubritzen dute Xerre, kalean zehar gaiztakeriak egiten dituen mutila. Zer pasa dela uste duzu, eh?